Ezinean sinesten duzue? Ezinean sinisten duten pertsona ausart batzuek duela 4 urte loraldiak antolatzeko asmoari lotu direla hemen Bilbon. Ezinezko hiriburuan? Izena zeozer aldatu dute, baina ez izana. Lore jokoak. Besteak beste horregatik esnatu naiz, 100 urte pasata, ideia guk izan genuela zuen belarrietara xuxurlatzeko. Erregistratu izan manu aberaztuko nintzen. Ez arraio, ni aberatsa nintzen, oso aberatsa. Iturri zaharretik sormen berri.